Bilbora joan. Eta gero, ja... Erosi Laudion eta Egin Argazkia Euskarari lehiaketaren bigarren edizioa abian dalaia. Atzo hasi zan, eta aurten hainbat berritasun ditugula. Horien artean eta nagusia, berriaren presentzia, berriarekin batera garatu dugula eta garatzen ari garela kanpaina hau edo lehiaketa. Gure gaur aurkezten duen kanpainak bilatzen duena da Laudioko merkatariak berria lagun eitea, hori da kanpainaren bukaran daun helburua. Berria lagun da berria egunkarian sortu dugun iniziatiba bat, mugimendu bat, berriaren inguruan biltzeko berria lagun izena berak esaten duen bezala, izan litezkenak egunkarian erosleak, erpidunak, edo bestela berria lagunen ekonomikoki launtzen dutenak, eta gure komunitatearen kide izan dutenak, eta pentsatu egokia izan zitekla Euskal Herriko merkatariak ere sartzea kanpaina horretan, abantaila batzuen truke. Eta hori da oinarrian kanpaina. Txikien arteko elkarlana aurre egiteko, lepotik kantak izaten duzela, gaur oso inspiratu etorren ez, kantak izaten duzela, lepoan hartuta eta aurrea segitzeko, eta beste behin eskerrik asko, bai udalari eta bai haize elkartari, udalak launtzeatik eta haize elkartari berak abiatuta zeukan kanpaina batean sartzeko aukera bateatik eta bien artean uztardura indartsuago bat egiteko. Etorri zaigun berriaren proposamen honekin lortzen duguna ere nolabait ahozko erabileretatik gain, erabileraz gain, idatzizko irakurmena lantzeko modu bat, eta oso positu iruditu zitzaigun hasieratik, eta uste dut ez dugula koordinatzeko eta uztartzeko bat ere arrazori beraz, benetan eskerrak eman behar badira, uste dut eskerrak eman behar dizkigula ere berriari, urrats hori emateko eman diguten aukeragatik.